Landarekin hitz egin behar dela eta landaren mimatu egin behar direla zoriontsu izan daitezen, ipuin bat kontatu nahi dizuet. Zabal eta ilun zeuden zintzuri. Onborraren ondoan, oste txiki bat zeuden. Gazte izan arren, beste handean ezberdin zen. Hala nizien izena. Hala niz, ez zuen bizitzak zean bizinan. Bizitzan, beste ero batera bizinan zuen. Gaua ezin zenean, eta egiten zuen, gainerako osoak utzi, eta bere ametsa betekin zaiak. Otogatzen dugu bat aukeratu zuen. Indar guztiekin tira egin, eta azkenean, azkatu egin zuen. Airean, pitxo handia zuen, eta erortzen apitzen amildegi beltzean dira. Ez ezuen dara zegoen, eta bendik egin zen, zortea bere alden jarritzen. Gorputari ez zuen aize lehen hartu zuen. Aize handi bilakatu zen, eta horrela bere erori beharrean, ergan hasi zen, beti amezik nahi zuen begira. Aize, horrelatik urrun eraman zuen, eta izenean, bere horretan jarraitu zuen, harik eta bide urdian eroritzen arte. Nik ere zezen esango dut. Eskerrik asko, danok etortzearren, 3. Zata Desfile kontzertura, eta nola ez, musika eskola berriko inaugurazioa.